Lehenengo eta behin nik ez dut uste merezi dutenik. Hori alde batetik. Juan Marik merezi dago. Juan Marik irratia gaitik lan asko lleban. Juan Marik irratia pilo bat maitxe eban, orduak eta orduak sartze bazan. Berak oso argi euken, irratia Eleiz barrutiko ezala. Hori oso importantea da. Gaur egun be kontutan euki beharko geunken gauza bada. Ez da edozein irratia. Hor sartu nintzen Genovebaren bitxartez, Genoveba zan, Eleiz barrutien oso sartuta euen persona bat katekesien, eta hor euen Jose Mari Rementeria. Eta ni hasi nintzen beragaz. Eta egia esan, ez neban denpora asko egin. Ze orduen euen beste departamento baten, medios de comunicación edo... Eta, bueno, han hasi nintzen lanien. Han eguesen Aurelio Alzola, Félix García Olano egon zan, eta bueno, han egin eban lana. Irratia uste dut eguela bigarrenien. Orduen erreza zan, nik egiten eban gora eta bera. Da, bueno, antrasko baten abotza behar zala. Orduen aukeratu ninduen ni eta beste neska bat. Eta, bueno, joen gina zan, aproba bat eiteko, irakurri egin gendun, eta bazkenien neu aukeratu ninduen. Nik uste dut hori izen zala, errezau ezalako. Bestia kanpotik etorri behar zan, da ni ja bertan etxien neuen. Orduen, zinitzen apurka gauzatxoak eite. Eta gero bertara, irratira etorri ziren, Angel Unzueta, Adolfo Arejita, Etxe, Eguzki, Pedro Mari gerotxu hau, zebera ondinoik ikesten euen, eta Maipi be, Munioz Guren, Pili Munioz Guren, bera, azkenengo urtietan bera begon zan. Carmelo Etxenagusiagaz egiten gendun, urrengo asteburuko irakur gaixak, eta banik irakurri egiten ebazan, eta Carmelo azalpenak emon. Gero Juan Mari Uriartek, ezaostania nahiko neban bere idazkaria izetie. Nik, hasiera baten, sustu apur bat eukin eban, ze pentsan eban, gotzai baten idazkarie, baina, hain maju esan lez, hain aparteko esan lez, oso errestu egin gauzak, eta oso gustora egon nintzen, beragaz, oso gustora. Gero Juan Mari badakizu Zamorara erueben. Eta, baina Juan Mari hemen euela, Luis María de la Rea, hemen euen. Dani beragaz begon nintzen. Gero Carmelo Etxenagusia, zer esango dutut Carmelo hori buruz. Gero Blázquez egaz urtietan egon nintzen. Blázquez egaz ondinoek behartu emon ondixea daukat. Eta gero azkenez, ja jubilago arte, Mario Izetagaz. Osea, que boste eukidodaz. Carmelo zan, haitxitea bat esatotzien danak. Obispadu entortzen zan, da mosuek dana, eta danak saludau, eta beti laguntzeko prest, basilikan egon zanien gauza bardina. Carmelo zan apartekoa. Eta oso jakintzua, eta Carmelo gaz gainera, ze klaro, gukoin mesie daukagu hemendik egunero, baina hasiera baten izen zan Ama Birjinien kamarinetik, eta Carmelo hasi zan, Carmelok esate ban, irratitik mesie emon behar da, baina klaro, zer geunkan mesie emoteko, berak emote ban mesie, baina mikrofonotxo bategar, baina zu hainbat denbora egon gina zan, da jente txua etortzen zan, horra. Elixetik ez naz sekula jubilauko. Taldetxo bat gara, da gero, beste batzuk laguntzen da egoten direnak, euskeraz ez dakienak, baina beti prest dauzenak laguntzeko. Eta baulan jarraitzen dugu.